Pasaden ostegunean abiatu zen korrika Amasei Tuteratik, eta 11 egunez Euskal Herri osoa zeharkatuko du, 2503 kilometro osatu arte. Gasteizera bidean, Asparnen Lapurdi izan zen igandean. Arratsaldeko 5:00 aurre ikusita zegoen korrikaren bizita, baina aspandarrak goizetik hasi ziren beroketa lanak egiten. Goizetik hasi gira, goizean Shiba herrikirola antolatu ditugu, 4 talde genituen, neskak eta mutilak nahasita taldeka bakoitzean, eta gero hemen baditugu orain abestiak eta ditugu ostatuan, eta gero hemen izango dira plazatxo hontan baita ere Sevillanak, hemengo elkartek antolatuta, baita ere erakusketa bat, saltza erakusketa bat, pilota partida bat ere izanen da orain Ezkerparetan, eta gero giro goxoan ari gira egun berezi hau Euskararen alde ospatzen hemen Asparneko aldean, eta 2 urtetai pasatzen den bezala berriz ere egiten Euskararen aldeko apustu hau nahi dugula sendotu, eta batez ere nahi dugula bizi Euskal Herrian euskaraz. Errangabedua dela pixka bat hemen Euskararen aldeari diren jenden guztian egun berezi bat, eta Asparnen beste herrietan bezala ikusten da hemen ikastolako, elkarteko, aekako jendeak hemen denako elgarrekin direla egun, eta hartako dugu egiazko egun berezi bat Asparnen. Asparnen hori da, uste dut gero eta gehiago jende gehiago badela ekan ere, gero honi erriko etxeko arduradun bezala, orai sartu gira pixka bat majoritate edo erriko etxe berri batekin, eta gu ere gure aldean txatzen gira sustengatzea, eta Euskarari berriz beren toki, behar duen tokia atxemaitea, edo berriz xantza berri bat emaitea, hain itzurtez pixka bat baztertua edo gordetua izan da pixka Euskara Asparnen, baina orain nahi dugu gu ere erriko etxean sustengatu eta aintzinatu Euskararen tokia. Euskal Herrira etorri, Euskara ikasi eta eura transmititu dutenak, eta bertokoak izanik Euskara galdu eta berrikasi dutenak ditu gogoan aurtengo korrikak. Hori da hain zuzen, Clemens Labrutzek egin duena. Euskara galduta zeukana, Euskara ikastea erabaki zuen, eta egun Asparneko Gau Eskolako Euskara irakaslea da. Bera eta bere ikasleak aurtengo korrikaren omenduak dira beraz. Ez dut enetako arzana baduzu nik daitu nindutelaik erraiteko omenalibak zaren naizela, nuen sobera lertu zergatik, eni eta bitxia ikiten zaitzen, eta azkenean nik normala atxamaiten du nabazu eskoalegian biziniz, eta eskoalegian eskoaraz ez dakit Alemanian, alemanez, eta bar, orduan, hola, eta bai, enetako omenaldi hori da gehiago ene ingurua arendako, nabazu ene laugura arendako, eta berak egunero supartzatzen nau, eta ene lagunen dako, eta hola, enetako normala da Euskara ikastea eskoalegian bizizirelaik. Eguzu galdua zen pixka bat, eta orain, aurten adibidez, gira gure Gau Eskolan, gira kasik 50 ikasle, eta giro kurit bat sortzen ari da, nabaduzu, ene ikasleak lan egiten duten nabaduzu egun osoa, eta orain dela aspaldi ari gira prestatzen, eta azkenan, bai, purita da, eta arro gira. Ez da oso normalki beti Asparnen badugu edo goizean, biziki goiz, edo gauean, eta hola, eta aurten da igande batez, eta arrasalez, eta eguzkia tipi batekin, mala ere eguzkiarekin, eta bai, bikaina da goizetik, eta gau arte, eta kitzu erdu arte, bai, txikituko dugu pesta, eta azkenean, egun bat guretako, eta Euskararen dako, Asparnen euskaraz, eta bakarrik euskaraz. Untxa, lortuko dugu. Egun osoan, festa giroa nagusi izan zen Asparneko Suriatea ostatuaren inguruan. Baina arratsaldeko 5:00 gerturatu ahala, gero eta jende gehiago biltzen hasi zen eliza ondoan. Aspandarrak, inguruko herritako jendea. Noski, 2 urtetarik aldi bat izaten da, eta, beharrik badera korrika kulturala ere, zen eta bestela oso motzalitake, pena bat. Beraz, pixka lehenago hasi, untxa preparatu, eraiketak egin, eta egunago ondo bizi. Momentu hau egin ginezake, Bai,
eskualdun anitz ere bazeon. Eskualdun gutxiago da bai. Baina eskualtzaleak uste dut geotek egiago direla, eta soinare hona da. Eta goizetik hasi gira, hemen Xibakoak eta bat ziren, eta bueno, goizetik hasi da, eta giro oso polita da. Egurak hundiak ere lagunduz. Bai, gainera egitza da, urten arratsalian da, orduan proiek gabe etorriko gira eta parte hartuko dugu aurtengo korrikan, utsaian bezala. Bai, bada gaua eskola, hori deia sinale hona da, bada ikastola, bada eskualduna da, orduan bai, erraten ala erri eskualduna dela, bai. Korrika ikustera, zetiko esiari zin genuen ikusi. Eta torre gara Asparnera. Askotan etortzen gara Azkain aldera eta onara binon. Gaur sumatu dut giro polita. Euskeraz eta aurrak eta denak. Atzerapenarekin heldu zen korrika Asparnera, eta ziztu bizian sartu zen herrira. Aspandarrek sasoian daudela erakutsi zuten. Kilometro andana gelditzen dira igandean korrika Gasteizera heldu arte. Orain artekoaz pozik daude arduradunak. Bueno, gu tuteran hasi ginen eta orain arte oso ondo. Jente asko ari da karreran, gaur esaterako, baina unan oso koloretsua izan da. Guk atzo Iruña egin genuen eta Iruñan ikaragarri izan zen, egon zan jentetzia. Eta baita tuteran ere guk eskendun espero inolaz ere horren beste jente egotea, eta orain arte oso bizia, oso jente oso humoretsu, oso koloretsua, eta ez daukagu guk kejatzeko motibo handirik, eta gainera ona etorri gara, eta Lapurdin antolakuntza itzela izaten da, bideetan jente asko ibiltzen da lanean, bai motoetan edo bizikletetan, eta guri laguntzen ere furgonetan sartzen da jente pila bat, eta posarren ikuste dut horrela jarraitzen baldin badu korrikak, jentetza bilduko dala karreran.